urtengoan azkenean ere zurigorriek kopa irabazten duten. Sekula ez dira kopa irabazteko gai izan, liga bai 4 aldiz, kopa ez, eta hortxe dira Atletikeko jarraitzaileak, baita Itziber Juaristi bera ere Atletikeko jokalari oia, sekulako giroa armailetan, gehienak Atletik zaleak dira, giro polita jarriko dute eta bakarrik horixe faltako da Atletikek garaipena eskuratzea. Partidua laizter hasiko denez, hauexek dira Atletiken aldetik, Juan Luis Fuentes entrenatzaileak atera duena, lehenengo Barcelonarena ikusiko dugu hor da, Xabi Llorens entrenatzaileak atera duena, Rafols, Marta, Torrejón, Ruth, Melanie, Virginia, Corredera, Miriam, Willy, Alexia eta Atletiken amaikakoa, Ainhoa, Irene, Joana Flaviano, Nekane, Orueta, Iraia, Alazne, Ibarra, Leire, Erika Vázquez eta Vanessa eta aulkian dira Guarrotxena, Estitzen, Arrantz, Irune Murua, Silvia, Eunate eta Izaskun. Hor da, Jenny, Jaurti Jenny, Kargi eta Barcelonaren gola. Barcelonaren gola 84. minutuan. Esan dugu, sendo Zebilela Atletik zelai erdian zeinatzea aldean, baina hor Jenny ez dute bakarrik utzi, baina Atletikeko jokalari bakarra zuen inguruan eta horlako akatsik ez dago egiterik. Jenny bezalako jokalari bat, area ertzean edo areatik gertu, aurkari bakar batekin baldin badago, horlakoak egin ditzake. Ikusi duzu, Alexia. Alexiak ezkerranka bikaina dauka, Jerik ere bai, baina Alexiak berak ere bai, biak oso jokalari onak eta ikusazue. Iraia Iturregi zuen aurrean, atzean utzi du Jaurti, eta ederra gola saiatu da, Ainhoa Tirapu, baina ezin izan du baloia desbideratu eta orain aldatz gora jarri zaio partidua Atletiki, baina tira, orain Arrate Orueta. Nekane etzegoen jokoz kanpo area barruan, Jaurti eta gola! Atletikek gola 88. minutuan berehala lortu du berdinketa. Talde zurigorriak eta garrantzitsua izan daiteke bai. Izugarrizko garrantzia izan dezake gol honek, izan ere luzapenean gola jasotzea ez da erraza, kolpe latza da gero, baina kolpe hortatik lehen ere esan dugu uste baino aixago. Suspertu dira zurigorriak berehala egin dute gola, edo golaren bila, baita lortu ere. Ederra gola, Nekanek egindakoa, bat eta bat. Oso ona jokaldi, bigarrengo jokaldi bat izan da, Arratek baloi polita bidali dio, Nekane gustatu egiten zaio beti bizkarrera joan, baloia kontrolatu eta begiratu, ia begiratu gabe, bakin ondagoen porteria, eta ez dakit norbaitek ikutu duen bebai, baina horrelakoetan lehen bezala Alexiak izan duen suerte apur horrekin, orain Nekanek izan du, eta oso garrantzitsua honelako jokaldi baten, segiduan gola egitea, gol pelatzen izan delako, eta uste dut Barcelona kolpe gehiago jasoko duela orain Nekanek egin duen golarekin. Oraintxe bukatu da luzapena, Barcelonak bat, Atletikek bat, beraz penalti jaurtiketak izango ditugu jaun Andreok, eta ea ba penaltietan, eta hor da Vanessa Inbertek egingo du lehenengo jaurtiketa, badoa Bergararra, ea ba. Jaurti du Vanesak eta gola! Atletikek asmatu egin du lehenengo jaurtiketan. Marta Unzue, Euskalduna hau ere, jaurti eta gola! Ainhoa Tirapuk ere asmatu egin dio, baina Irene Paredesek jaurtiko du bigarrena. Zer egiten duen Legazpiarrak. Jaurti du Irenek eta geratu egin dio Rafolsek. Geratu egin dio jaurtiketa Laura Rafolsek. Marta Correderak jaurtiko du Barcelonaren bigarren penaltia. Jaurti du eta hori bai ez dagoela geratzerik. Biak sartu. Erika Vázquez. Honek ezin du hutsegin. Badoa Erika. Jaurti du Erikak. Ederto. Atepean Ainhoa Tirapu. Jaurti du eta gola. Une batean pentsatu dut kanporazio gala. Edo langan edo joko zuela baloi horrega.
Badoa Eli, jaurti du eta gola. Ondo Eli, egingo du jaurtiketa. Ea ba. Jaurti du Jenik eta gola. Hori ere, iruditu zaitz. Ainoak Arrate Orueta. Argi. Ezin du Utsegin Arratek. Utsegin ezkero, Kitxo. Jaurti du eta gola. Ez du ba Utsegin. Ederto. Bidali du baloia sareetara. Bartzelonak asmatzen baldin badu, Bartzelona izango da kopako txapeldun. Ia, no. Begiratu Jon, zein den jartitzailea. Bueno, baina honelakoak ere faio egiten dute. Alexia. Bartzelonako jokalari onena, gaur zelaian. Esperantzari eutxiko diogu. Bado Alexia tepean Ainoa tirapu jaurti du eta gola Bartzelona kopako txapeldun. Bartzelona da kopako txapeldun. Laugarren kopa Bartzelonak eskuratu duena eta Atletike kopari gabe jarraituko du. Tamalgarria hau galtzeko era ankerra gero. Atletike gainera bigarren zati bikaina egin du. Luzapenean ere oso txukun zurigorriak, baina begira. Penalti jaurtiketetan, penalti bakar bat utsegin da. Beste laurak sartu egin dituzte zurigorriek, bigarren penalti jaurtiketan utsegin du Irene Paredesek, Rafausek geratu egin dio eta hortxe da Irene, hortxe da irudia. Berak egin du huts eta nahikoa lan orain, ez Atletikeko taldekideek bakarrik baita Bartzelonako jokalariek ere Irene Paredes kontsolatzen. Gainontzeko guztiek asmatu egin dute, 10 penalti jaurti dituzte, 9 asmatu egin dute jokalariek, bakarra utsegin du eta hori Irene Paredes izan da, baina alakoa gertatzen dira futbolean, Jon. Bai, bueno, lehen komentagu hori. Eskenan honelako penalti egoeretan horbaitek faio egin bar duela, beti ere bestela penalti ez lirateke inoiz bukatuko eta faio egiten duena, beti egoera oso txarrean gelditzen da, batez ere pentsatzen duelako berak daukala errua eta bueno, berak penaltia sartuta ziurrenik taldeak irabazteko aukera izango zuela, baina bueno, gauza da penaltiak botatzeko ere pertsonalitatea izan behar duela, berak izan du eta askotan jokalari badaude kokiltzen diren jokalariak eta berak ardura hori hartu du eta bueno, botatzen duena beti faio egiteko aukera duke eta bueno, zentzu horretan pena da horrelako final baten eta honelako era baten, gainera dauzkan gogoekin Atletik ematen du maldizio bat daukala, ez dakiz gertatzen den kopakin. Baina bueno, eta gainera hain hurbil ikusita eta nik uste partidu polita egin duela eta merezimenduak egin dituela partida horrea atzeko eta Kopa Bilborantza ekartzeko eta bueno, pena da honelako gara baten bizi izan dakoa, eta mala da.